dio, segundurikan segundu, bersolariak ezin du aldatu, ez epaileta ez mundu, baina baiara dijoanari bidea egiten lagundu. Zigorraren aurrean kantatuta kito, kantatuta kantatu behar den neurriko, kantatzen ari gera mila urtetatiko, gaur ere esango dugu gaur eta betiko. Kantatzen duen herri bat ez da inoiz hilko. Kantatzen duen herri bat ez da inoiz hilko. Eman beharra dago lanari aurpegi, zain pasako zelduten denbora gehiegi. Aldana egiteko gu ez gatoz nagi, zer horratan gabiltzan jendeak jakin bedi, ezipenik ezartu, segi eta segi. Elkartasunak izan behar du, herri bateko zimendu, ekaineko data beltzori, burutik nolatan kendu, begira zenbat jende elkartu, geran gaurkoan hemen gu, zenbat pertsona, zenbat animo, zenbat lan, zenbat sustengu, motibona dagoenean, jendeak erantzuten du. Motibona dagoenean, jendeak erantzuten du. Euskal Herrian tarteka hartzen gaituzte kolpeka, oraingo honetan gazten bila dator epaiketa, desorekak desoreka emango diogu buelta. Elkartasuna eta ilusioa badauzkagu eta, elkartasuna eta ilusioa badauzkagu eta. Gaur antiguon elkartu den afizioa, da maitasunak sortu duen pasioa, dena ondo batea da gure desioa, naiz eta gogorra den akusazioa, gaur herriak eman du bere juizioa.
ilusioa. Aupa entzule zer